Bai, zer den hau? Raketa bat, ez? Bai, raketa baina ez da tenisekoa, Honekin, emakumeek jokatzen zuten frontoietan. Baina ez edozein pilotakin, hasi ziren teniseko pilotakin, baina gero, larruzkoa. Oie, klon egiten dutena. Bai, gogorra. Orduan, berreskuratu nahi dute hau, garai batean izan ziren emakumeak profesionalak, jokatzen zuten Madrilen, Sabadell, Barcelona, Filipinas, Kuban, zerbait tokitan, Mexikon ere, eta eskatu dute egiten dugun raketa. Orduan, berezia da, oso indartsua, soka ez da tenisekoa, bestela puskatzen da, eta ikusti duzuen bezala, lizarra segine dago, kapaz-kapa, eta guzin behar dugu. Xaflakatera, tolestu, tolesteko egin behar dugu guzti, lizarra egingo dugu, eta gero molde bat, eta lortu behar dugu. Bale? Aputan zezarete? Bai. Bale, ba. Bueno, lehen aipatu dizuetan bezala, raketa hau egiteko behar dugu xaflak. Eta egur betia ezin dugu tolestu, baina fina denean bai. Orduan hemen zeingo dugu. Horrelako batzu atera, eta ikusten duzu ere zaitasuna ditugu tolesteko. Tolesteko zein dezakegu. Egin dezakegu. Augusti, gero, hemen pixka berua eman edo uste dut haien berori gabe ere bai okertu dezakegu. Pisu batekin, ez? Bai, indarra egin daiteken edo prensa batekin, eta lortuko dugu horrelako xaflak ateratzea, pentsa zuen atera behar dela hemendik, onaino orduan hau bikoitza da, Bale? Bale. Bueno, orain dugu bizak, raketa egiteko, bale? Hau bezalako behar ditugu zazpi, baina hau ezin dugu asko, hau guztin behar dugu, gara guztintzera, ikusiko duzu, eta gero ja hasiko gara moldean sartzen kolatzeko, bale? Lehen ikusi dugu hau zaila zela, tolestea, bai? Hau ja guzti dugu, utzi dut horrela, egun osoa, eta beira, ja, daukagu gutxi gora bera zer nahi dugun forma, bai? Bale, orduan hori izan behar dugu, horrengo fase izan izateke molde bat egitea, hemen beste molde bat, eta ikusiko dugu ager nola atatzen du, bale? Bale, hemen dakago simulazioa, bale? Eta hau da moldea, eta hemen dugu, eta hemen agertzen dena, izango da raketaren erdikoa. Hau da molde bat. Orduan, hau jarriko dugu xaflak honen inguruan, eratuko dugu, hau. Eta hemen zeriko dugu. Ez du egiten. Eta orain, hau izango da kontorno jakiteko raketa gure oinarria. Honen gainean jarriko dugu beste moldeak, xaflak, behatuko dugu, eta lehen egindako pieza hori, obalo hori, jarriko dugu erdia.
dago ezer, orduan asmatu behar dugu eta asmatzen ari gara ja molde hau. Molde hau, bai? Eta hemen sartuko dugu gure piezak eta enkolatu. Orduan, pieza ja ikusi dugu, prestu ezakegula. Hemen sartu, estutuko dugu dena zera fondoekin, hau horrela, eta eramango dugu bere tokira. Pizkat, hemen. Eta gehiago sartuak hemen, noski, behar dira 7. Bale? Eta enkolatu gero. Eta enkolatu hori da. Bale? Orain, ja daukagu moldea, daukagu hemen, faltatzen zaigu. Eta, zera, prentsa bat, prensatu dugu, eta ja, daukagu lehenengoa. Honi, gehitu behar dugu hemen liza bat, hemen giltena, eta giltena ja atera dugu, pixka bat, eta zuloak egitea. Soka sartu duz. Orain, honekin, markatuko dugu non egin behar ditugun zuloak sarea jartzeko. Bale? Orduan, daukagu ja bat egina, presatzen dugu hemen, markatzen dugu dena. Orduan, markatzen behar dugu hemen. Zulen behar dugu oker, hemen ditu, eta hemen erdiraino, eta zulatu ingo dugu, bale? Hartu behar dugu inklinazio bat. Horretarako, ni zulatzen dutenen pixka bat hor, eta kartuko dira hor bai. Ja. Hor bai, ez? Ja badugu bat. Hor bezalakoa egin behar ditugu dena. Gero, Xabi gatenrako pieza hori, jarri behar dugu hemen, pegatu, eta hori izango dira da kiltena, bai? Eta horrek geretzen zaigu barnizatzen. Osea, zulo guztiak egin eta barnizatzen. Ados? Hori da zero berria. Eta ikusiko dugu. 29 milimetro. Eta zema flexatu den. Hori da. 490. 893. Ja daukagu raketa hori jarreko politea, eta horien kamisatu egingo dugu. Hemen atzean daukazue, kamisaketa kabina bat da, kabinuzue hemen ikusteko pixka bat, eta horien atziko gara pistola prestatzen eta banizatzen. Bale? Orduan, lehen da bizi emango dugu bi kapa, poruz bat, eta gero maiera bat polita. Bai? Bale, orain segatzen zaigu, joanek hemen sarea jartzea, eta frontera joan, eta jolastu. Prest gaude? Horrekoan bagoaz,